Gasteizen dagoen alokairu eskaera Bilbon edo Donostian dagoena, baino pikin bat altuagoa da, ez da sobera altuagoa. Arazoa da, eskaria pikin bat altuagoa, arazoa da eskaintza askozaz ere txikiagoa dela. Oaintxe bertan, 8.500 etxebizitza daude alokairuan Gasteizen, eta horrek suposatzen du hirian dagoen parke osoaren 7% inguru dagoela alokairuan, EAeko batezbestekoa 13% ingurukoa denean. Beraz, 6 puntu txikiagoa da alokairuko eskaintza. Horrek egiten du eskari erlatiboa, eskaintza eta eskariaren arteko erlazioa oso altua izatea Gasteizen. Udalaren etxebizitza behatokiak esaten du oraintxe bertan Gasteizen bakarrik daudela 105 etxebizitza alokatzeko moduan. Eta idealista Atari Inmobiliarioak ere 3 hilabetero egiten duen rankinean, zeinetan erakusten duen Espainiar estatuko hiri guztietan zeintzuk diren hiri horiek zeinetan eskari erlatiboa haundiena den alokairuan, Gasteizek lideratu izan du hilabete askotan rankin hori. Inguruan, Kataluniako hiriak izan ditu, Madrilgoak, Iruña ere ez dago oso urrun, EAeko gainerako herri eta hiriak desente bajuago daude, rankin horretan, eta beraz horrek erakusten du Gasteizen arazo bat daukagula eskari erlatiboari dagokionez alokairuaren merkatuan. Prezioak ez dira, akaso Bilbon edo Donostian bezain altuak, baino eskari erlatiboa askozaz ere altuagoa da. Hori, alokairu orokorrari dagokionez, librea gehi babestua. Alokairu babestuari dagokionez, zer egin dute administrazioek edo nola dago? Arriola sailburuak helarazitako informazioaren arabera, gutxi gora bera Gasteizen, omen daude 3.800 etxe bizitza alokairuan, alokairu babestuan, alokairu sozialean. Arazoa da, etxe bideren zerrendan, badaudela 9.900 persona eskatzen alokairu soziala hiri honetan, erroldatuak eta ez erroldatuak batuz. Claro, 3.800 horiek ja okupatuta daude etxe horiek, eta gainera daude beste 9.900 persona eskatuz etxe bizitza bat alokairu babestuan. Horrek nahiko ondo erakusten du zein den arazoa. Eta arazo hori, are modu grafikoago batean agertu da urtarrilean Jaurlaritzaren etxebizitza behatokiak ateratako txosten batean, zeinetan egin den erradiografia bat EAE osoan udalen esku dagoen alokairuko parke publikoaz. Eta, eskualdeka eginda azterlana, eta bertan ikusi dugu Bilboaldean, Bilbo metropolitarrean 4.700 etxebizitza daudela alokairu sozialean udalen esku daudenak, Donosti aldean 2.200, eta Araba osoan 75. Araba osoan 75 etxebizitza daude udalen parke publikoan alokairu babestuan. Horrek esan nahi du, EAen dauden, alokairu babestuan dauden etxebizitza guztien 1% bakarrik dagoela Araban. Ia guztiak daudenak Gasteizen. Horren aurrean, txosten hori argitaratu zenean, egin zitzaion elkarrizketa bat Pedro Jauregi etxebizitza sailburu ordeari, eta berak esan zuen, zifra hori dala Gasteizko udalak urtetan erakutsi duen politikaren ondorio, ezta? Berak ez zuen horrela esaten, baina guk gehitzen diogu utzikeriaz betetako politikaren ondorio. Eta arrazoia ematen zion sindikoak, Gasteizko sindikoak hilabete bat lehenago, 2022ko abenduan, Diario de Noticias de Alaban, lerroburu batean esaten zuen, Gasteizko udala gehiago esfortzatu beharko litzatekela etxe bizitzen alorrean. Eta gu bat gatoz bi iritzi horiekin. Kontua da, gainera, hitzarmen bat daukatela eztabaidan azken 5 urteetan, EAJ eta PSE-ren Jaurlaritzak eta EAJ eta PSE-ren udal gobernuak zeinaren bidez egin litezkeen 1000 etxe bizitza.
1000 etxe bizitza alokairu babestukoak Gasteizko Salburua auzoan, Arkaiaten eta Larreinen. Ez da edozein hitzarmen hori da Eusko Jaurlaritzak eskuartean daukan etxe bizitza hitzarmenik garrantzitsuena, oraintxe bertan. Zuek zeuek esan duzue 140 milioi euroko inbertsio bat ekarriko lukela gutxi gora bera, urtetan egin beharrekoa, eta gure ustez urgentea litzateke sinadura hori, hitzarmen hori behin baino lehen sinatzea, zertarako eraikitzeko 1000 etxe bizitza horiek, gure ustez konponduko luketenak neurri batean esandako 9.900 eskatzaileen zerrenda hori, ezta? Gutxienez apalduko luke eskaera hori. Eta gainera esan behar da, lursail horiek eraikigarriak direnak urbanizatuta daudela jada. Alegia, eta uste dugu guk beti EH Bildutik aldarrikatu ditugun ideiekin bat datozela. Beraz, bagatoz ona eskari batekin o proposamen batekin zeinak eskaintza handitzea helburu duen eta gainera lurzoru gehiago konsumitu gabe edo lurzoru gehiago artifizializatu gabe. Alegia, erabiliz, jada urbanizatuta dauden zoru horiek. Zergatik ez dira jartzen ados Jaurlaritza eta Gasteizko udala? Gure ustez, ari direlako eztabaida hori aurrera eramaten, bakoitza bere interes partikularrak defendatzen, ezta? Esan dute 5 urte daramatzatela gutxi gora bera negoziatzen hitzarmen horren berritzea, aurrekoak adukatu zelako, kontratuen legea aldatu zelako, eta urtetan, 5 horietatik gutxienez 3 urte Jaurlaritza egon da eskatzen eraikuntza lizentziarik ez ordaintzea. Gasteizko udalak kobratu nahi zion Jaurlaritzari, beste enpresei bezala kobratzen diona, 5%, eta 5% horretatik, obari bat zegoen 32%arena babes publikoko etxeak izateagatik, baino Jaurlaritzak eskatzen zuen 85%ko obaria egotea. Eta azkenean, Gasteizko udal gobernuak amore eman du, onartu du obari horren aplikazioa, 85%ko obaria aplikatzea, 2022an, hain zuzen ere onartu zuen, eta gero, negoziazioa sartu da beste fase batean, zeinetan beste fleko batzuk ikutu diren, eta 1000 etxe bizitzetatik, okerez banago, 960 zehaztu da zifra, eta kontua da, ia sinatzeko pres zeundetenean, aurten, martxoaren 17an, gutxienez egun horretan iragarri zen, Gasteizko udal gobernuak bapatean, beste baldintza bat jarri zuela mahai gainean. Pizkatu umeek egiten duten bezala, negoziatzen diezula, igual fruta bukatzeko gozoki bat eskatzen dizute, eta ja onartzen diezunean gozoki hori, beraiek eskatzen dizute bigarren gozoki bat. Antzeko ari zarete Jaurlaritzatik eta Gasteizko udal gobernutik. Azken kasu honetan, Gasteizko udal gobernutik batez ere. Ze bapatean, Gasteizko EAJ-PSeren gobernuak eskatu duena izan da, antza, ze hori pensatik jakin dugu, Jaurlaritzak eraberritzea zenbait etxe bizitza hirian, besteak beste bustaldekoak, eta handik 20 urtetara itzultzea etxe bizitza horiek udal gobernuaren eskuetara, ezta? Horren aurrean, berriz ere Pedro Jauregiri elkarrizketa egin zaio irratian, etxe bizitza sailburuordeari, eta esan du ez dela onargarria, ezta? Sinesgaitza dela horrela ibiltzea udal gobernu bat, bapatean, negoziazio mahai batean, aipatu ez diren gauzak bapatean jartzen, ezta? Eta esan zuen bere iritzia berarentzat gordetzen zuela. Nahiko hitz gordinak izan ziren, baino bat gatoz horrekin. Nik uste dut hemen, ez gaudela alde parte baten alde jartzen edo bestearen parte, guke ona etorri gara esatera aski dela, Gasteizen nahiko nekatuta gaudela negoziazio eztabaida luze honetaz, 5 urte daramatzazuela horretaz eztabaidatzen, eta uste dugu benetan, lehen sinatu beharko litzatekeela hitzarmen hori, ze karo, 1000 etxe bizitza ez dira gutxi,
zuek zeuek esan duzue, eskuartean duzuen hitzarmenik garrantzitsuena dela, eta beraz uste dugu, hori dela gaur ona ekarri dugun legezbesteko proposamenaren helburu nagusia. Proposamenean 4 puntu kokatzen genituen, ezartzen genituen. Lehenengoan interpelatzen genuen Jaurlaritza. Esaten genion, Gasteizen arazo berezi bat daukazue. Bertan dagoen eskari erlatiboa ez dago EAeko beste hirietan, ez dago EAeko beste herrietan, eta beraz, akaso neurri berdinak aplikatu beharko dituzue, baino intensidade gehiagorekin eta urgentzia gehiagorekin. Hori esaten genion Jaurlaritzari. Bigarren puntuan, interpelatzen diogu Gasteizko udal gobernuari. Eta gogorarazten diogu, etxebizitza haien eskumena ere badela. 2015ko etxebizitza legeak, 10. artikuluan, esan zuen, etxebizitza ez dela soilik Jaurlaritzaren eskumena, udalen eskumena ere badela. Eta beraz, hor badaukate, bete behar bat, haiek ere etxebizitza politika bat aurrera eramateko. Eta azken 2 puntuetan, 2 erakundeak interpelatu ditugu. Eskatzen diegu, bai Jaurlaritzari eta baita Gasteizko udalari, udal gobernuari hobeto esan da, urgentziazko neurriak har ditzatela Gasteizen dagoen alokairuko eskari erlatiboa apaltzeko, hobetzeko. Eta proposatzen genituen 3 bide. Ez dira berriak, behin baino gehiagotan aipatu ditugu, baino horrek ez diekentzen garrantzia. Uste dugu etxebizitza hutsen merkaturatzean lan gehiago egin behar dela, eta uste dugu Gasteizen hori lehen egin beharko litzatekela, okerez banago badago akordio bat, baino aplikatzeko datorren urtean edo urrengoan, uste dugu aplikatu beharko litzatekela bihartik hasita, etxebizitza huts hoiek merkaturatzen, horretarako badaude tresnak, badago dekretu bat aplikatu daitekena. Eskatzen diegu Jaurlaritzari eta udal gobernuari baita ere, lehentasunez eros ditzatela interes orokorrarekin bat datozen salerosketetan etxebizitza hoiek, ondoren alokairu babestuko merkatuan jartzeko, ezin dugu ahaztu pandemiaren betean Katella funts putreak edo putre funtsak erosi zituela alokairuko 500 etxebizitza Gasteizen, eta uste dugu kasu horietan aplikatu egin behar dela lehentasunez erosteko eskubidea, eta uste dugu hirugarren puntuaren eskatzen diogu Jaurlaritzari eta udalari, ja urbanizatuta dauden lursail horietan, lehen eraiki ditzatela babestutako promozioak eta kasu honetan alokairukoak. Eta horrekin lotuta ekarri dugu 4. puntua guretzat garrantzitsuena zena, eta horregatik ekarri dugu legez besteko proposamen hau. Eta da eskatzeko EAJ eta PSeren Jaurlaritzari jar dadila ados EAJ eta PSeren udal gobernuarekin, sinatzeko behingoz 5 urte negoziatzen daramatza zuen hitzarmen hori, zertarako alokairu sozialeko 1000 etxebizitza eraiki ahal izateko Gasteizko Salburua auzoan. Uste dugu inoiz baino beharrezkoa dela, eta uste dugu utzi behar dituzuela zuen interes partikularrak erakunde bakoitzarenak izan ditzaketenak momentu puntual batzuetan, eta gehiago pentsatzeko etxebiden izena emanda dauden 9.900 eskatzaile horietan.